Diana Arbonies dugu gurekin, kolaxearen munduan dago murgilduta eta La Cafetera sortu zuen duela 10 urte. Eta gaurkoan horri buruz hitz egingo digu. Ba, ongi etorri, Diana. Eskerrik asko itxaso. Zer moduz? Pues ongi, hemen ia ze kontatzen didazun. Bueno, zuk niri kontatuko didazu. Baina ona da, ez? Energia horrekin etortzeko, bueno, haber ze gertatzen den. Hori da. Bai, gaina normalean elkarrizketa hauek dira, nahiko esaten dut, 80eroak, ez? Azten garen lagorizketan. Eta eramaten gaituen lekura, pues ara joaten gara. Primeran. Badakigu arteari buruz hitz egingo dugula, eta horretarako pixka bat kokatuko gara, aber nor zaren zu edo nola kokatzen zaren zut artearen mundu honetan. Bueno, pixka bat ez da erresa galdera zen azkenean, hori arteari buruz hitz egiten dugunean, beti ezakit edo nire kasuan, artista naizela esatea ez dut inoiz esan, eta uste dut ez dudala inoiz esango, baina uste dut ez naizela hori gertatzen zaion pertsona bakarra, ez? Azkenean nik uste dut arte hitza badaukala, pues hori, pisu asko, eta hor behan sartzea nola bai, pues ez da erresa. Nire kasuan, pues artearen munduan lan egiten dut egunero, edo bereziki sormenaren munduan, beraz, suposatzen dut artista naizela, baina ez nago oso seguro. Claro, eske diozuna, ez? Askotan gertatzen zaigu, ez? Artista bezala hartzea gure burua edo sentitzea nahikoa garela, ez? Edo nahikoa egiten dugula, edo ona dela egiten duguna, ez? Edo badirudi behar dugula horrelako zigilu bat, edo? Bai, ziren nik uste dut batzuetan, zu, ezakit, behar badaztu zure burua hartzen duzu artista bezala, baina gero jendea ere zer esaten duen edo zer pentsatzen duen, edo nola ikusten dizute edo, nola esan da, barkatu, nola ikusten... Zaituzten edo... Bai, hori barkatu, nola ikusten zaituzten ere oso garrantzitsua da. Zeren ni, suposatzen dut, galdetzen duzunean nire inguruan dabilen jendeari, esango dizut, klaro, ze artista. Baina zer da artista, zer da artea, zer da artista izatea azkenean, ez dakit, ni, begira, lehen etortzen nintzenean, pentsatu dut, artista, atzo joan nintzen ni zapatoak edo, konpontzen duen, gizonaren gana, eta, eman zidan konponketaz, eta pentsatuen, ke artista, ez? Eta justo nenbilen pentsatzen, gaur etorriko nintzela ona eta nenbilen pentsatzen, claro, eske azkenean, pues eske ez dakit zer da artea, ez? Trebetasuna edo zer... Bai, orduan, ni bai trebe naiz, hori bai dakit. Trebea zara eta sortzailea zara. Bai. Eta baita ere, zer da artea egia da ez, baina bai, helburu igual funtzionaltasunetik dagoen helburu bat dago horrere, ez? Azkenean, zapato batzuk, baita izan daitezke, diseinu batekoak, beste batekoak, baina funtzionaltasun bat dute, ez? Baina, azkenean baita ere, arteak de por si ez du ere funtzionaltasun bat, ez dugu ezakit oinetarako behar, edo jateko behar, ez? Baina bai behar dugula, ez? Bai, eta begira, bereziki orain pandemia eta itxialdia, orain dela ja 3 urte, ez? Baina egon ginenean egoera hortan, batean artea, ez? Eta arte plastikoak, eta eskulanak, eta musika, eta batean, ez? Jendea bazegoen hor bere etxean, eta deskubritu zuten ezaki zer, ez? Eta nisaten nuen, baina eske hau dago egunero ere gure esku, ez? Eta batzutan ikusten dugu nola, bigarren mailako eskulanak, ez? Edo tal, eta azkenean hori, ez? Gaizki zaudenean, edo egoera... Ez dakit, ez dut esan nahi txarra, bai, esan zela txarra, egoera, baina hori, zaudenean pixka bat arraro, ez? Azkenean sormen eta artearen mundua ere irekitzen dute beste ate batzuk. Orduan, pues hori, funtzionala, bueno. Karo, bai, hori da, igual, ez dugu fisikoki ikusten, ez? Baina gure buruak behar du, ez? Gure, ez dakit, gizaki egiten gaituen horretako zerbait, ez?
hori da. behar dugu. Bai, baita ere, bueno, egun hau pasatu ditut momenturen batean ospitalean eta ez pentsatzen duen, ostia, orain liburu bat izango banu, ez? Porque ezin duzu pues telebista edo jo que Claro. sé, edo ikusi, ez? Baina liburu bat, ez? Eta dizu, eske ja egan egiten zu beste toki batera, ez? Claro. Irudimena irekitzen da, ez? Edo eskulanen bat baita ere aritu naiz, ez? Pues larretakoak edo eta ja zaude como ez dakit burua errealitate honetatik eramaten zaitu Bai. beste mundu batzuetara. Bai, zen azkenean ezakit jarri, artean eta sormenaren munduan edo gauzak sortzeko, azkenean zure burua jarri behar da beste bide batean, ez? Eta beste begirada batekin egin behar dituzu gauzak. Eta azkenean ni adibidez inportantzia asko ematen diot sortzen ditudanean gauzak edo txikiekin gaudenean, ez? Gauzak sortzen, prozesuari bereziki, zen azkenean, bai arte finala, bai oso polita izan daiteke, bueno, baina polita norentzat, zurentzat, niretzat, pues, hori ere oso relatiboa da, baina prozesua, ez, nola zaudezuk egiten ari zarenean hori, edo sortzen ari zarenean, edo nondik sortzen den gauza bat, zergatik sortzen da gaur eta atzo ez den sortu, ez, guzti hori oso interesgarria iruditzen zaitu bai. Zu normalean nondik sortzen hasten zara? Pues ez dakit egia esan da. Momentuaren arabera agian, Bai, ez? nik uste dut dela momentuaren arabera. Bai, ni bereziki, nik gauza asko egiten ditut, edo ez teknika askorekin egiten dut lan, baina adibidez kolas mundua nik uste dut dela nire, ez dakit, nire... Espezialitatea. Bai, espezialitatea edo nire bidea, ez? Eta hor, sentitzen naiz oso eroso. Baina, klaro, kolas, zer da kolas, ez? Badakizu paper zatitxo batzuk elkartu, hemendik eta handik, eta gero sortu obra bat edo sortu irudi bat, hori presentzia originalarekin, ez? Esan behar du zerbait obra hori. Eske hori dago zure buruan. Orduan, batzuetan ikusten ditut irudi batzuk, ez? Papertxo horiek eta ez didate ezer esaten. Baina egun batean pasatu zaizu zerbait edo ez zaizu pasatu, edo ez dakit bizi duzu edo egoera berezi bat edo zerbait, eta batean irudi horiek atzo ez dutela ezer esaten, gaur batean jartzen dira bere lekuan eta hartzen dute bere tokia eta batean badaukazu zerbait osatuta, ez? Orduan, suposatzen dut barrutik hasten zarela bai sortzen. Gero ere, klaro, gauza asko sortzen dituzu ez duzula behar edo ez dela beharrezkoa hainbeste, zakit, Sentimendu, bai, hainbeste sentimendua, baina, bueno, klaro, sortzen dituzun gauzak ere, dira askoz ere randomago, ez dakit nola esan. Eta zure kasuan, behar batetik sortu zen guzti hau, edo txikitatik izan duzu behar hori, sortzeko, edo egontzen momentu bat non, eske hau behar dut, edo... Ni egia esan da, zen askotan pentsatzen dut hori, ni txikitatik beti ibili naiz, margoekin eta klasetara joaten ez, marrazketa eta margoketa klasetara eta, baina begira, galdera hau lotuta dago kolasaren munduarekin, zeren ni txikian nintzenean beti joan naiz klasetara, baina oso frustratua nengoen zeren garai hartan, klaseak ziren guztiak berdin, ematen zizuten, Van Gogheko girasolak, ez dakiz zer, eta azkenean kopiatu behar zenuen, imitatu hori, eta izu, eske ez naiz Van Gogh, eta ez naiz inor, orduan. Karo, zu zara txikia, baina ez zara tuntuna, orduan jartzen zenituen elkarrekin, eta zen dituen, bueno, oso gustora nator, oso polita, amonari oso gustoko dauka, baina hau zer egiten dut honekin. Eta egia esan da, arte eskolara joan nintzenean, hasi nintzenean ikasketak egiten, kolasa deskubritu nuenean, ireki zitzaidan hor beste mundu bat, ziren azkenean, kolasarekin ez duzu, jartzen duzu zuk gauza. Bai, behar dituzu irudiak eta behar dituzu ideiak, baina nolabait esateko ez duzu behar ezer kopiatu, ez duzu behar zerbait sortu paper txuri batetatik nolabait esaterako. Orduan hori, ez dakit, aurrera joan nintzen horrekin, eta hortik, gaur arte. Bai. Eta diozu, arte eskola joan zinela, eta hemen Iruñan edo kanpoan? Hemen Iruñan, bai. Dagoen eskola artes ofizioz edo horretan, bale? Bai, egin nituen arte plastikoko 2 urte, gero dekorazio beste 2 urte, eta gero ja pasatu nintzen autoedizio eta diseinu grafikoko mundura.
nola baita esateko. Eta hortik ja, pues, bat bestearen atzean. Baina gero kanpoan ere ibili zara, ez? Edo ez? Ibili naiz kanpoan, baina ez honetan. Ez honetan. Bai, ni ikasketak, arte eskolako ikasketak bukatu nituen, eta, bueno, pues, bizitza eraman zidan pues, beste bideetatik, eta geratu zen pixkat hobi bezala, ez? Arte eta diseinu gauza, beti, inoiz ez nuen askatu, baina izan zen momentu bat, pues hori, pues, lanerako ez nuela pentsatzen, ez, balio zuela guzti hori. Eta orduan, ibili nintzen pues, beste lanetan eta justo orain dela 10 urte, beste kideekin, esan genuen aizue, gure lanak ez aizkigu gustatzen, ez de gaitu eramaten inorra, zerbait sortzen baldin badugu, eta hortik sortu zen gaurko lakrafetera hori. Orain dela 10 urte, justo urte hontan betetzen ditugu 10 urte. Ke guai. Claro, eske nik uste horrein igual perspektiba ere aldatu dela, ez? Baina duela zenbait urte, ez dakit igual zu ikasi zenuenean edo, oraindikan zaila zen etorkizun bat ikustea pues hori, artearen mundu edo sortzearen mundu honetan, ez? Ikusten zen gauza oso, como arraro bat bezala, eta hori, fruituak emango ez zituen gauza bat bezala, ez? Bai, eta gainera hori, hasi gara hitz egiten zer zen artea edo zer zen artista izatea. Garai horietan, nik uste dut hori, ez baldin bazinen artista, ez dakit inoiz nola esan hau, baina ez baldin bazara artista, ez errekonozitua, baina jendea ez baldin badu ikuste zarela da letxe eta zure obra dela, ez? Eta egiten dituzuela erakusketa, eta hori zen bide bakarra. Eta gaur egun, bide hori da bide bat, baina gaude beste asko, beste bide asko eta beste modu asko artea eta sormenaren munduan lan egiteko eta aurrera segitzeko. Eta duela 10 urte, ze gertatu zen edo, edo nondik sortu zen nahi hori, ez? Nondik sortu zen nahi hori, Asi, de repente gertatzen da hori? Ez. Ni ja nengoen oso aspertuta nien lanean, eske da hain simplea. Oso aspertuta nengoen eta esan nuen aizu, ni lan ez aldatu behar dut, zerbait egin behar dut, zer egiten dut. Eta azkenean esan nuen aizu, eta hartzen baldin badut hori hobi bezala geratu den hori, eta saiatzen baldin banaiz, pues ez dakit, zerbait kudeatzen hau beste maila batera eramateko, eta hori, momentu hartan, koinziditu zen beste lagunak genituela egoera berdinean, eta aurrera. Baina, barkatu, gaur egun ikusita 10 urte eta gero, nik ez dut ulertzen nola... Ez zen egin aurretik. Baina aldi berean pentsatzen dut behar bada, inpas hori ez balegoke, beste 10 urte beste lanetan egongo ez banintz, behar bada ez nuen izango, edo orain dela 10 urte ez nuen izango behar zen energia eta behar zen gogoa eta guzti. Seguro, edo inkluso igual, orain izango zinateke como aspertuta honetaz, eta izango zenuke, planina, edo ja funtzionaria izan, eta zortzitatik orduetatik. Igual eske nik uste, askotan, hain industria prekario eta zaila da, sartu behar dela igual horrelako behar organiko batetik, porque ez baldin badago hori, nik uste eske ez dela aurrera aterako, ez? Batzutan. Eta niri gertatzen zitzaidan ere ni ofizina batean lan egiten nuen administratibo gizan, ez? Eta eske egunero pentsatzen nuen, etortzen naiz egunero eta hau zertarako balio du, badakit balio duela zerbaiterako eta ezakit, norbaitek benefiziatzen dela nik egiten dudan lanetik. Baina pertsonalean esaten nuen, eta eske horrela egun guztietan eta egun guztietan pentsatzen nuen berdina. Eta gaur egun ni esnatzen naiz eta joaten naiz lanera, egun batean joaten naiz ona, beste batera ona, kudeatzen ditut talde asko, egoten naiz jende pila batekin, eta azkenean, sormen hori, ez dakit, edo artea tresna bezala erabiltzea, nik erabiltzen dudan bezala, beste zenbait lanak eta, ez dakit, ekimenak aurrera eramateko, eske da, niretzat da pasada bat, zen esnatzen naiz, eta zen dut, gaur daukat abentura hau, ez? Eta, ez dakit, eske, vamos.
Beste energia batekin hartzen Bai, duzu bai, eguna. beste energia eta guztia, osea, ez dakit. Bai. Eta zer da zehazki gehien egiten duzuena? Imaginatzen dut gauza asko egiten dituzuela eta ardatz asko daudela, ez? Baina zer da grafeteran egiten duzuena gehien bat? Bueno, hau da beste gauza bat. Vale. Artista bezala ez naiz identifikatzen, baina eta badaukat beste gauza bat, beti hitz egiten duela pluralean. Vale. Osea, beti ez naizela pertsona bakarra ere, zeren badauzkat beste kideak, Claro. berdin gertatzen zaigula, ez? Iruditzen dela, gaudela, ez dakit, 10 pertsonako talde bat, ez? Nago ni bakarrik. Ah, vale. Nago ni bakarrik, bai talde lan asko egiten ditut eta sinergia askoren bitartez egiten ditugu eta aurrera eramaten ditugu proiektu asko, baina la grafetera tal cual, ni naiz. Baina beti esaten dut, bueno, gu hasi ginenean, gu egiten duguna, ni egiten dudan azkenean, ez? Badauzkat nola bi bide, esate baterako, ez? Bata diseinu grafikoko bidea eta bestea formakuntza. Sormen formakuntza edo formakuntza artistikoa, orduan eskaintzen ditut tailer pilo bat, kurtsoak eta halako ekintzak, eta gero diseinu grafikoaren bitartez, adibideekin oso ongi ulertzen dela uste dut, ez dakit, difusio kanpainak adibidez, ez? Berdintasuneko guneetarako edo ez dakit, edo euskara zerbitzuekin lan egiten dut, pilo bat, herrietan, hori, karteleria edo folleto moduko guzti hori egiten, komunikazioa azkenean, ez? Baina hori gaur egun ere komunikazioa izan behar dela, izan behar da direkto, izan behar da polita, eta ez, zainduta, orduan hor ere asko egiten dugu lan. Eta gero, esate baterako beste proiektu motatan ere gabiltza edo nabil adibidez. Orain gaude Hondarribin, Hondarribiko emakume talde batekin, kudeatzen proiektu bat egiteko esku hartze artistikoak Hondarribiko kaleetan. Bai, orduan, hortarako egokitu dira baliabide pilo bat, galdetegi bat, eta orduan identifikatzen ari gara zein lekuetan edo zein txokoetan egin daitezke esku hartze artistiko horiek, eta orduan kudeatzen ari gara, nola baita esateko, nola sare bat Hondarribiko artistekin, Hondarribiko jendearekin eta guzti hori aurrera eramateko udalarekin, eta orduan azkenean, da nola baita esaterako artea edo sormena tresna bezala erabiltzea beste proiektuetan edo beste ekimenetan lan egiteko ere. Bai, egia da, azkenean horrelako proiektuetan edo, azkenean sorkuntza prozesuan zate, baina baita ere zate mila gauzetan, ez? Zate kudeaketan ez dakiz, administrazioan, antolatzen ez dakiz zer, ez? Eta, igual, administrazio 10 urte horiek. Hori nintzen pentsatzen, bai. Bai, zeren hori gabe behar bada, egin dezaket horma irudi bat, baina ez dakit nola kudeatu guzti hori. Eta azkenean diru laguntzak, proiektuak presentatu, baliabideak sortu, guzti hori ere, bai, artea eta sormenarekin ere asko zer ikusi daukate, baina hori, behar duzu ere beste lan egiteko modua ere. Zuk uste, ezakit, atzera joz, batzutan gertatzen da nik uste, industria hauetan, hain multidisciplinarra edo polifazetikoa izan behar zaren honetan, ikasketak egiterakoan, batzutan, igual falta da, horrelako formakuntza bat, Zegero beste munduan moldatu behar zara, eta... Bai, zen, azkenean badaude lan batzuk edo ofizio batzuk, musikaria izatea, artista izatea, diseinatzaile izatea, badirudi guztia ez oso erreza, baina oso idiliko, ez? Begira, hor nago nire estudioan marrazkiak egiten, ja. Zure estudioan egoteko marrazkiak egiten, hori kudeatu behar dituzu, 1000 paper, jakin behar duzu nondik mugitu zaitezke, nola bilatu, zure gauzarekin zer ikusia duen
pues hori bidea, nola baita esateko. Bai, azkenean baita ere gertatzen da, ez? Igual ez baldin ezagite, 8 ordu egunean egiten zuzula zure lanean, baina igual sortzen edo sorkuntza presioan oso txiki bat, ez? Gainontze guztia joaten da Bai. administrazio asuntoetarako, ez? Bai, askotan bai. Horregatik ere, esaten nizun bezala, asko gustatzen zait elkarlana, ez? Elkarlanean ibiltzea. Zeren azkenean badirudi ere, zu jakin behar duzula, gauza guztiari buruz, ez? Jakin behar dut nola mugitu, norekin hitz egin, nola idatzi hau, nola presentatu, eta azkenean, elkarlanean zabiltzanean, ez? Ni egiten dut ni dakidana, zu egiten duzu zu dakizuna, eta bion artean edo hiruen artean edo taldeen artean, ateratzen gara proiektu handi batekin, ez? Eta horregatik ere, hori esaten nuen, bakarrik egiten dudala lan, baina, bueno, bai, baina ez. Eta gero, adibidez, zuretzat zaila da batzutan ez berdintzea, ze, karo, esan duzuna, ez? Leno hau zen zure hobia, ez? Eta orain zure lana da, ez? Eta batzutan, nahazten dira, ez? Aixialdia eta lan orduak, zaila da zuretzat ez berdintzen edo nola? Zaila da, baina niri bereziki ez dit molestatzen nola baita esateko. Zeren azkenean ni nago lanean eta batean esaten dut, bueno, ja, bukatu dut, zer egiten dut, ze gauza gustatzen zaizkit, bai irakurtzen dut, joaten iz lagunekin tal, baina nire gauza da gauzak egitea eta gauzak sortzea, orduan frogatzen dut teknika berri bat, ia ze bide berriak aurkitzen ditudan, edo deitzen dut norbait aizu, frogatzen dugu beste hau, eta eski azkenean ez dakit non hasten den eta non bukatzen den lana eta hobia. Baina niri bereziki ez zait importa. Osa, ez dakit, ez dut esango onurak ikusten ditu dela, baina nola baita esaterako bai. Hombre, seguro, porque... Bai, zeren azkenean, eski zaudenean gai batean denbora osoan murgilduta, eski azkenean gauza asko ateratzen dira, eta kontaktu asko, bide asko, eta aztertzeko, hori, bide asko azkenean. Eta ez duzu behar noizbait, deskonexio puntu hori, guztiz utzi? Hombre, noizbaitean bai. Baina ez da gauza bat molestatzen zaidana. Sorte asko daukat, ziren nire lana, benetan, gustatzen zaidaia pilo bat. Eta nik uste dut ere, kudeatzen ditudan taldeak eta ikusten dutela baita. Que se me nota, esate baterako, ez? Orduan, ez dit molestatzen, ez dut arazorik horrekin. Eta horrela orokorrean, nahiz eta leheno hitz egin dugu nondik inspiratzen zaren, nondik ateratzen den zure beharra, ez? Eta igual arlo pertsonalago batetik hitz egin dugu, ez? Baina ja, gizarteari buruz hitz egiten, gizartearekiko konpromesuari buruz, beti dago eztabaida dago, ez? Artea izan behar da konprometitua gizartearekiko ala ez, ez? Zure ustez, nola ikusten duzu hori? Pues es que, claro, bueltatzen gara gauza bera da. Hori erantzuteko jakin beharko nuke zer da artea. Eta azkenean, urteak pasatzen dira eta ez daukat ezer argi. Erantzunik. Zeren azkenean zuk ikusten duzu telebizan, ez dakit non hartu du banana bat itxasi du paretan eta zu arte. Pues... Ok. Genial, baina kostatzen zait pixka bat ikustea, ez? Gero hori, gaudenak egun guztian gauza hauetan, ez gara artista, baina, azkenean zu ateratzen baldin bazara bi igande korrika egitera, ja zara runner. Orduan, hori ez, komprometitua, ez dakit, azkenean artean nik asko lotzen dut askatasunarekin eta libre izatearekin. Orduan, komprometitua izan behar da, niretzat oso gauza pertsonala da. Eta azkenean sortzen dituzunean gauzak, azkenean ez daukat ere argi sortzen ditut niretzat edo sortzen ditut besteentzat edo, depende zertan zabiltzan, ez? Ni kolaseakin jartzen naizenean hor arratzalde batean,
naiz eta gero erakusten ditut, edo ezakit jartzen dira erakusketa batean, edo hartzen du zatitxo bat, kartel bat, pues ezakit aurrera eramateko, niretzat egiten dudala lana uste dut, orduan, norekin konprometitua nago, nirekin azkenean. Baina gero hori, baldin banago zerbait egiten, pues ezakit, udal batentzako difusio kanpaina bat egiteko, pues bai, noski egon berzarela konprometitua. Ezakit erantzun dizudan. Bai, azkenean ez dago erantzun bat, azkenean da bakoitzaren nola ikusten duen asuntoa, asko pasatzen zarete mendikan, eta interesgarria da hori, ez? Ikustea bakoitzak nondik sortzen duen, zergatik edo nola ikusten duen sorkuntza, ez? Baina, justu aurrekoarekin egon nahi hitz egiten, igual ez da berdina, ari ginen arte esterikoi buruz, dira, pero azkenean, taula gainean jartzen den zerbait, ez? Eta publikoarekin konpartitzen den zerbait. Igual, egia da, igual arte plastikoa edo, igual ez dela berdina, baina nik uste baietz ere, ez? Eta ni ginen hitz egiten, artelan bat bukatua dago zuk zure etxean kolax bat egiten baldin moduzu eta hor geratzen baldin bada? Hori ere... Ni uste dut, ni pertsonalean uste dut baietz. Bai, zeren bestela, beti behar duzu besteen begirada, ez? Esateko, bai, hau da arte. Ja, bukatuta dago. Igual hortik dator baita ere eztabaidatu duguna lehen, no, ez? Artistaren etiketa hori badirudi norbait jarri behar dizula, ez? Osea, ezin duzu zure buruari hori jarri ze oso prepotente izango zinateke, ez? Claro. Bai. Osea, da tontakeri bat egia esan da, baina da oso, osea, da komplikatua, Osea, ez da erresa. Zer, azkenean hori, ni zerbait bukatzen dudanean nire etxean, edo nire estudioan, niretzat egiten ari naizen zerbait, edo haizu, batzutan ere gertatzen da, zerbait zuretzat hasten zarela egiten, eta batean, bilakatzen da beste gauza batean, ez? Edo hartzen du beste tamaina edo beste maila, eta esaten zu haizu, hemen ja sartzen ari naiz, ez? Eta hau gero erakusten baldin badut, behar bada hor sartzen da pizka bat beste konpromiso mota. Eta adibidez, kolaxak egiterakoan, nondik hasten zara? Osea, ez? Ze azkenean gara modu asko daude egiteko, ez? Eta teknika asko. Bai, ni eskaintzen ditudanean kurtsoak, nik esaten dut beti, ni naizela oso pelikulera. Bai? Eta ni uste dut hortik sartzen naizela. Baina ez beti, osea, zu landu dezakezu bi formatan orokorrean, ez? Zuk irudiak begiratzen dituzu, eta zer esaten didate irudi hauek. Batzutan hitz egiten dute irudi horiek, baina beste batzutan ez. Baina, karo, ere, depende, ze daukazu zu buruan, ze gauzak bizi dituzu, ze ez duzu bizi, ze gauzak ezagutzen dituzu, nondik egon zara, non ez zara egon. Ez, orduan, ez baldin badute hitz egiten, pues ni jartzen dut pelikula. Bale, gizon hau dago egiten hau, eta hasten naiz hortik, nolabait esateko, eraikitzen gizon edo emakume horren historioa, ez? Orduan, bai, ni hori, beti esaten dut oso pelikulera naizela, eta beti tiratzen dut asko esate baterako hori, barruan daukadan, hori, ideiak edo esperientzietatik uste dut, bereziki. Eta zara fisikoago, osa diot, revista kortapega, edo hasten zara ja ordenagailutik ja... Depende, zeren ere, klaro, oso ezberdina da lana. Zeren azkenean, zu pentsatu dituzun irudiak badaukate tamaina bat, esate baterako, edo kolore bat. Horrekin moldatu behar zara. Orduan, klaro, ateratzen diren gauzak, batzutan dira nahiko, nola esango nuke? Mugatuak edo. Ez arraroak, baina mugatuak, baina para bien y para mal, esate baterako, ez? Daukat hau, eta honekin konpondu behar naiz, eta beraz ateratzen dira ere gauza super originalak. Karo, gero sartzen zarenean ordenagailuan ez pizka bat handiago, eta jartzen baldin badut, hau izango bazen hori, ikusiko dut hori. Eta azkenean, komplikatzen da asko, osea, da errezago, baina komplikatu daiteke asko, zen azkenean horrez dago mugarik. Orduan, noiz bukatzen duzu hori, noiz bukatzen zara gauzak sartzen, ez? Eta zure azkeneko lanetan edo nola ikusi duzu, bale, hau ja dago bukatua, hau ja pozik nago honekin, noiz ailegatzen da puntu hori?
Edo inoiz ez, batutan, Entregatu behar duzunean. baina zuretzako egiten baldin baduzu? Niretzat egiten baldin baditut, ni badauzkat, ez ditut esango obrak, baina badauzkat proiektuak, geratzen direla hor karpeta batean, ze ni bereziki lan egiten dudanean niretzat, esate baterako, edo nire gauzak sortzen ditudanean, Claro, ni agintzen dut, orduan, ez baldin badut ikusten, jarraitu naitekela eta irtenbide ona eman dezaioke dela, esaten dut, etorriko da falta den irudia, etorriko da falta den papera. Eta esaten genuen alen, batean gaur ez da, eta bihar, eta hurrengo hilabetetan ez da ezer sortzen. Baina batean udan, zure burua ja dago beste gauza batean tal, eta irekitzen duzu hori, eta esaten duzu, badakitze falta zaio honi, eta horrekin ez daukat arazorik, ziren azkenean zerbait bizia dela, zerbait bizia ikusten dut. Bezala ikusten duzu. Bai, baina hori, lan egiten duzunean edo... Bai, epe bat daukazunean. Epe bat daukazunean, pues hor dago. Azkenean hor dago. Eta batzuetan, hori, konforme geratzen zara, baina beste batzuten esaten zu, hemen pizka bat gehiago, baina, eske muga ezina denez. Badakit ekarri diguzula guretzako azken lana, ez? Bai. Erakutsiko diguzu? Eta, eski zut irakurtzen hemendik, Begira, erderaz da, hau egin nuen, ez naiz oso Eguberrietako fan, orduan beti egiten dut zerbait berezia, ez? Eta aurten, hori da, 2024, evitar ser abducida. Ez? Nola baita esateko, 2024, 2024 nola izan behar zen 2024? Pues ez da kontatu ziguten bezala. Ez daude extraterrestreak, edo bai, ez dakigu, ez? Baina ez dauzkagu horregan egiten kotxeak eta ez, guztia da super futurista. Pues zen hau, zen, pues hori... Pelikula kontatu ziguten, baina ez da bete. Eta da pixka bat hori ez, eta gero ere dago pixka bat lotuta ez, esaten genuenarekin. Hau da, nahiz da ni prestatu hau besteentzat, zeren hau izan zen nola esateko nola nire... No, esaten da, felicitación. Bai, Eguberrietako postala edo irudia, azkenean nik egiten dut niretzat ez, eta azkenean, hori, esaten genuena ez, tiratzen duzu pixka bat barruan daukasun gauzetatik. Eta badauka sensazioa pixka bat urteak betetzen ditugun bitartean eta pandemia eta itxialdi guztiarekin eta badago jende asko geratu dela nola, hori, abduzida ez esate baterako, baina ez extraterrestreekin, abduzida zure lanarekin, zure familiarekin, zure inguruarekin, ez? Eta azkenean... Izan da kolpe potentea, Claro, izan da... Ez gara konstiente horrendik. Bai, izan da gogorra, eta bai, claro, eske jende askori afektatu dio pilo bat. Ez, baina, ere badago gauza hau nola esango nuke, usten garela arrastratzen esate baterako oso errez, ez? Eta pixka bat komodoak ere bilakatu garela, ez? En plan de, esaten didate hau, ni bide hontatik. Edo, ez? Hori, eske lanarekin, nik ez dut nahi bizitza batean ez daukadana, hori, ratotxo bat, kafe bat botatzeko lagunekin, ona etortzeko, edo ezakit, lehengo egunean ikusten nuen Mercadonan, arraultza, kaskara gabe, eginak eta esaten nuen plastikorekin, eta guzti esaten nuen, eske me niego, eske ez dut nahi, nik ez dut nahi bizitza hau, bai? Orduan, hori, kendu pizka bat lanetik edo ezakit nondik, eta bilatu zure lekua, eta hori, evita ser abducida. Bai, egia da, nik orain baitare, aspaldi nabil honekin, buruan, baina, bai, uste dute, joaten garela, bizitzatik, arna sartu gabe, ez? A tope. Eta gero ja da el colmo, cuando bizitza soziala ere behar edo imposizio bat da, ez? Esaten duzu, osea... Claro. Bai. Claro, orduan joaten gara hori saltoka, korrika, egun osoan, eta azkenean, eske, aizu, bizi behar dugu pizka bat, ez?
ikusi beharko du nortzuk diren ovni hauek. Igual Elon Musken hauek edo ateratzen direla, ezagit. Baina hori esaten ari ginena, karo, hemen nolabait esaterako irudikatu dut hori, pues hori ovni batekin, hemen daude hori pertsona batzuk abduzidos izaten ari direla, baina hori bizian, egunerokotasunean badaudela, eta batzutan ez garela konturatzen, baina badaudela gauza pilo bat, hori eramaten gaituztela marioneta batzuk bezala, eta ez gara enteratzen. Eta azkenean, bizitza da bat, eta bukatzen da gainera, eta ez dakigu noiz, Bai. Espero dugu luzerako izatea, baina egia da. Batzutan gertatzen da, ez baldin bazaizu zerbait horrela bateko zerbait gertatzen, ez dela... Claro. Bai, momentu horietan, gauza guztiak premiazkoak dira, baina hori, egunerokotasunean ere, bizitza da egunero. Mila esker jarriko dugu Zuri. Gainera, esan dizut leno, ari garela horrelako, ez dakit, koloreekin edo, elkar ezagutu gabe ari zaretela konektatzen. Eta gero nik uste dut, lehen hitz egin dugula ere, ez da eskuz egindako gauzak, baina ez dakit buru bat atera diren gauzak edo kontzeptuak eta badaukate energia berezi bat nik uste dut, ez? Eta azkenean, nik ekartzen dut kuadrotxo hori, baina kuadrotxo hori da, ni barruan dauzkadan gauza asko, nire inguruneko edo zure inguruneko gauza asko, eta zu emango diozu zure interpretazioa, eta ondoren etortzen dena ikusiko du beste gauza bat hor, eta prozesu guzti hori bizia dagoela eta hori beste energia dauka. Eta hori interesgarria iruditzen zaizu, askotan gertatzen da, zu sortzen duzula zerbait eta zuretzat oso argi dago, zu adibidez, hau sortu zenuenean, azaldu diguzuna, hori zeneukasun buruan, ez dakiz zer, badakiz zer, eta igual beste batek ikusten du hori eta pentsatzen du ez dakiz zer. Niri hori gustatzen zait pilo bat eta iruditzen zait zerbait, superaberatsa prozesu hori. Zein azkenean ni adibidez, bakizu gaur egun Instagramen, botatzen duzu guztia. Eta nik ez ditut esplikatzen egiten ditudan gauzak, eta jartzen ditut hor, egia da beti sartzen dudala edo gustatzen zaidala zerbait sartzea, esaldi bat, hitz bat, baina ez duena asko esaten, ez? Eta gustatzen zait pilo bat zeren jendea hasten da. Eta nik hemen, nola hitz egiten duzu honi buruz, ez dauka zer ikusirik, pentsatzen ari zarenarekin, eta hori gustatzen zait pilo bat. Baina, hori ere, joaten zarenean, lehen hitz egin dugu los girasoles de Van Gogh, edo, ez? Ez da berdina, ezin duzu interpretatu, baina nik ikusten dut hori, eta sentimendu bat ematen dit, eta zuri ematen dizu beste sentimendu bat, orduan. Bai. Aberatsa. Bai, eta egia da, eta horrela da, ez? Eta bakoitzaren bizipenekin edo, baita ere hori lotzen da asko, ez? Claro. Ez que horregatik esaten nizun kolasen mundua oso simplea iruditzen duela, baina nik egiten ditudanean kurtsoak eta ez tailerrak jente helduarekin, esaten dute, kolas, itxasten dugu ez. Azten zara pelikula hori montatzen gauzak esaten, eta azkenean komunean jartzen dugunean, zu pentsatu duzu gauza bat, eta nik ikusten dut nire bizitzekin, nire esperientzekin, eta hori, bizi ditudan gauzekin eta bizi ez ditudan gauzekin ere. Zeren behar badozu ari zara zerbaiti buruz nik ez dakidala ezer. Orduan nire beste gauza bat ikusiko dut nire begiradarekin ezakit. Bai, gainera interesgarrietan nik uste gaur egun egiten ari dela asko baita ere prozesu pertsonalen ez dakit lanketa bat egiteko edo aurrekoan justo egon ziren Bilbon topaketa batzuk bizi bisexualitateak egiten zituena eta ere lantzen zen hori, kolaxaren bitartez, guzti hori, eta nik uste hori, gero eta gehiago entzuten ari dela hori, arteak duen laguntza hori edo... Nik uste dut, artea eta sormena orokorrean, da bide bat eta tresna bat super potentea, zein azkenean, zuk ematen baldin badituzu ezakit nola esaten baliabide simpleak, oso errez sartzen da jendea hori lantzera.
Baina gero, klaro, ikusten dutenean zerbait egin behar dutela hor daukaten gauzekin eta hori buruan daukasunarekin, klaro, gauza komplikatzen da pizka bat eta zu jarri behar duzu Zure zerbait zure zerbait, hori da, zure zerbait, ez? Orduan, claro, da oso aproposa eta justo berezikiko elasa, zen nik egiten dut gauza asko marrazketarekin, estampazioarekin, baina jendea gertatzen zaio, niri gertatzen zitzaidan txikian nintzenean, eske bai oso guai, baina nora noa honekin. Baina hemen, ari zara gauzak interpretatzen, zure zerbait hori jartzen, orduan, ez daude horri batekin txuria ez ere egin gabe eta eske ez dakit marrazten, ez dakit egiten, ez hemen elkartu gauzak eta gero montatu pelikula, eta obra da pelikula hori, montatzen duzun pelikula hori. Interesgarria, bai. Bota izkit gogoa, gorain etxean jartzeko. Atera revista batzuk, Ja, eta jartzen gara. Nire gustatzen zait asko egitea horrela belarritakoak, eraztunak eta gainera horrek, ni oso nerviosa naiz normalen eta horrek ezakit lasaitzen hau pilo bat, enfokatzen hau, meditazio moduko batean sartzen naiz. Eta hasi como meditazio tipiko hori ez dit ezertarako balio, zehazten naiz buruarekin raka-raka, ez? Horrelako eskulanak eta, bai. Ni ere naizela oso mugitua, askotan pentsatzen dut, erlajatzeko diren gauza guztiak jartzen diate los nervios. Ez, arnasa hartu, eta azte naiz, nago arnasa hazte, bai? Nago arnasa hartzen edo, ez, egon gara isiltasunean, entzuten ditu, eta jartzen naiz los nervios. Eta, pues hori, nagoenean nire gauzekin eta sormenaren mundu hortan, nire burua joaten da bide batera eta jogeratzen naiz horrela. Eta da, super ona. Egin beharko litzateke ez, nik uste txikitatik arte eta, bueno, gehiago orokorrean, ez? Azkenean mugatzen gara, ez dakit, musika klase edo plastika klase batetara, eta kitxo. Bueno, claro, claro, es que azkenean, pues hori, musika, artea, plastika da nola, bueno, de relleno, ez? Sartuko dugu ordu bat astero eta jazta. Baina, es que tresnak dira beste gauzetara ailegatzeko eta gauzak asko lantzeko, eta ja ez dago modan, norbait agertzea eta, bueno, soltatuko dut hemen 2 ordutako txapa bat, eta jendea horrela entzuten, ez dute ulertzen, ez, goazen jartzera praktikan, eta landuko ditugu kontzeptu guzti horiek, baina, nik batzutan esaten dut nola karamelito, nola hartuko dugu gai komplikatu hau, eta jarriko diogu nola envoltorio antzeko bat, izango zela, artea, sormena, zerbait teknika berezi bat, eta horren bitartez, hasiko gara. De hecho, sortzen ari dira, nik uste horrelako proiektuak zenbait eskoletan. Ari dira nahazten, ikasgai ezberdinak eta arte ikasgaiak tartean, eta ari dira horrelako... Nik uste dut gaur egun asko aldatu dela nola ikusten diren, baina hori gero ere, eskoletan ez daukate mano libre ez, nola baita esateko, hau oso garrantzitsua da. Hori ja dator beste esferetatik. Ovnietatik. Hori. Eta gero, etorkizunera begira, non ikusten duzu zure buru? Osa, la kafeterarekin jarraitzen, beste zerbaitetan, edo proiektu batzuk dituzu buruan hor? Badauzkat proiektu pertsonalak buruan, baina, klaro, azkenean, nik ere ebitarzer abduzida. Osa, azkenean, egunerokotasunean, eske lana arrastratzen zaitu, ez? Eta orduan, badauzkat buruan, eta gutxinaka eramaten ditut aurrera, eta bai, nolabait esateko, urte hontarako helburu bat izango zen gauza proiektu pertsonal horietarako bilatzea edo aurkitzea denbora, energia eta guzti hori. Zeren bai badauzkat ideia asko eta aurrera eramateko behar duzu denbora. Eta azkenean, aurkitu behar duzu denbora hori. Bai. Horregatik baita ere esaten dizun lana eta isialdi denbora ezberdintzea, ez? Nahiz eta proiektu pertsonal bat izan eta lanarekin lotu ahal izan, ez? Azkenean zuretzako da, ez? Bai. Baina batzuetan kostatzen da, ez?
sartzen zara, pues ez dakit, teknik ekonomikoa ematen zuten horrekin edo, porque zen bizi behar zara, ez? Baina, klaro. Bai. Bai, baina egia esan hori esaten nizuna, azkenean, eske benetan, eske ni nago denbora guztian hontan, orduan joaten naiz oporretan, eta bai, uste dut ordenagailu, baina hor daukat nire libreta, nire tontakeriak, eta, orduan, eske ez da gelditzen burua, ez da. Baina aurkitu behar dut kalitatezko denbora, ez hasi huekito, esan nahizu, bilatu behar dut nire gauzetarako hori denbora, kalitatezko denbora. Eta nola egin dezakezu hori? Osa, esan hilabete bartuko dut niretzat eta geldituko guztia? Pues begira, ni badaukat beste sorte bat edo, ez aitatxe egiten, ezer uda. Eta gainera badaukat eguzkiarekin alergia moduko zerbait, orduan niretzat da nola bi hilabete horiek dira nola un oasis, ez? Sartzen naiz etxean, estudioan edo joaten naiz oporretan, eta normalean denbora hortan ez dut lan egiten kurso edo urtean zer egiten dudan gauza piloiek. Orduan momentu hori bai erabiltzen dudala edo badaukat beti asmoa erabiltzea hori beste, sormenaren munduan jarraitzeko, baina beste proiektu motak hori pertsonalak edo aurrera eramateko. Batzutan sortzen da eta beste batzutan ez. Eta gero ere, klaro, gauzak sortzen lan egiten dugun jendea, beste jendea nire ama adibidez batzutan ez du ulertzen, pues ponte, hau ez da Excel bat bete. Hau eramango nahu 2 ordu, eske zu jartzen zara eta ez dakizu noiz aterako den, orduan hori batzutan badaukazu asmo asko eta intentzio asko, baina sortu behar dira gauzak ere. Inguruarekin izan dituz horrelako talkak? Askotan? Ez. Eskotan gertatzen da, ez? Bide bat jarraitu nahi duzula, baina inguruak ezaituela laguntzen horretaraz. Gainera nien, egia da, hartu nuenean bide hau, esan nuen, atope. Karo, azten zarenean, jendea botatzen da, las manos a la cabeza. Nola egin behar duzu hau, nola utzi behar duzu, lan finko hori, ordaintzen dizute, hilero, ezakizer, eta nola esnatzen naiz egun guztietan pentsatzen hau ez duela eramaten inorrera, ez? Orduan, energia horrekin azten zara, eta bai, lehendabiziko urteetan lagunak ez dakite zertara dedikatzen zaren, ez da, ez? Baina egiten duzu, baina entzun dut zabiltzala, esken nabil gauza askotan guztiak daukate zer ikusirik honekin, baina dira proiektu ezberdinak. Eta 10 urte eta gero, eguneroko lagunak, oraindik pentsatzen dute egiten dituela eskulanak. Pues haizu. Pues pa'lante. Pues eskulanak, Bai, niretzat ere batzutan frustrantea da, jokatzen zarela familia ezagite elkarteratze baten, eta, eta zu zertan zabiltzara. Eta hasi batzera, pues duela ezakitzen bat hasi nioen, horretan zabiltzara indika, es como, hasi batzara, eta gainera, normalean, mundu honetan zaudenean, ez duzula lan bakarra. Nago, irakasle moduan, estellan, jo que se, ez da hori, ez? Edo, nago, kallaban fabrikan, ez da hori. Da, pues banago hemen, eta nago hemen, eta gero nago proiektu batekin hauekin, eta... Así que no paras, eta beti berdina, Eta jendea askotan esaten du erderaz, es que le pegas a todo. Zu zaude oficina batean eta begira, ateratzen dituzu fotokopiak. Hitz egiten duzu telefonarekin, ailegatzen zaizu zerbait eta bidali behar duzu korreo. Estás en todo. Eta gero zara runner. Eta gero zara runner. Runner, foodie. Orduan hori, claro. Es que estás en todo. Bueno, baina guztia dago mundu berdinean. Baina jendearen ikuste dut, askotan lan gehiengoak ez dira oso... ez dut nahi esan txarra bezala, baina direla oso estandar, ez? Zu, badaukazu, ofizio hau, ordutegi hau, eta jazta. Eta hortik kanpo, batzutan jendea ez du oso ongi ulertzen.
baina, bueno, eske 10 urte eta gero, osea, da nire lan bakarra, osea, nabil, gauza askotan, baina guztia, guztia da envoltorio horrekin, orduan, pues, jazta, osea, ez duena ulertu, ez du ulertu behar. Eta etorkizunera begira, pues, nik usten naiz, berdin, begia esan da. Pues a ver. Espero dut. Ari nintzen hori pentsatzen, elkarrezketa hauen ordez egin beharko genukela, como pertsona horreri jarraitu bere egunean zehar. Baita. Ikusteko realitatea, ez? Baita. Azkenean, hau egiten dugu baita ere horretarako, ez? Bueno, alde batetik, artista anitzen bizitza eta, bueno, lana, lanbidea, pixkat gehiago sakontzeko eta ezagutzeko, prekarietateari buruz baita ere hitz egiteko, hau sortu zen COVID eta gero, gehien bat arte eszenikoetako jendeak geratu zen, kale gorrian, ez dago ezer, ez? Eta horrein esan du, pues igual, horrela kamara batekin jarraitu, eta horrela galtzen zuten ez zertan ari zara, begira honetan. Ba, interesgarria begira, ni autonomoa naizela, oso interesgarria izango zen, nirekin etortzea, eskola batera, Cibibox batera, proiektu batera, tal. Baina gestioak egiten, joan behar zarenean, Hacienda, Bankura, hori izango zen, primerako saioa, osea, increíble. Bai, eta gainera autonomoarena ere da movida bat, artearen munduan autonomoa denarentzat, movida bat baita ere autonomoa hemen Espainian dago, pentsatua azteko eta evoluzio bat egiteko beti goruntza, ez? Zagit, pues zurgin bat azten dela, ez daukala bere klientela dena delakoa, eta gero hori haunditzen joaten da, baina artearen munduan askotan oso ez egonkorra da. Igual izan daiteke urte egon bat ezagitza egiten duzula, beste urte baten igual zalde gehiago sorkuntzan eta ez dago hainbeste diru sarrera, ez orduan. Claro, bai, mundu bat. Bueno, jarraituko dugu. Bai. Eta ikusiko dugu, noruntza goazen. Behintzat gogoak baditugu, ez? Bai, jo, eta aktitud eta energia beti, bai. Primera. Baina hori, batzutan ikusten dituzu oztopoiek, ez? Eta, pues hori, bastante daukat ja beste guztiarekin, ez? Orduan, ere administrazioa eta jartzen dituzuenean oztopoiek eta, pues hori, gauza horiek, desanimatzen zara pixka bat batzutan. Baina, bueno, ez dago besterik, bestela, bueltatu behar zara beste bizitzara, eta, vamos, ez daukat perspektiba bueltatzeko, osea, jarraituko gara bideo honetan. Ba, oso ongi, ez dakit zerbait gehiago duzun esateko, ari gara ja hau isten? Ni konforme nago. Konforme, super konforme. Pues orain banoa, pixka beldurra ematen izun gauzarekin. Bueno, bota. Ze, ikusi duzu, zeunden hor kanpoan, aurreko gonbidatuak utzi duela galdera bat zuretzat. Eta gero zu gutxi beharko duzu, berarentzat ez, urrengoarentzako. Eta orain horretzen ari naiz, zuzarela demoraldi honetako azkenikoa. Osaki, urrengoa izango da... Urrengo denbora, vale. Así que izango da, etorkizunelako galdera. Vale, zure galdera da, zein da artearen helburua? Egon gara honetaz nahiko sakontzen. Neukan galdera hau neukan buruan rato guztia maian dute ez. Amainerako daukagu. Zein da artearen helburua? Claro, gainera... Zer da artea, ez? Claro, zer da artea, que naiz pixkat pesada horrekin, baina benetan pentsatzen dudala egunero. Baina ez bakarrik hori, artearen barruan sartzen dira gauza pilo bat. Lehengo egunean entzuten nuen elkarrizketa bat, eta zegoen artista bat izaten zuela, ni marrazten dudanean ere mugitzen naiz, eta egiten dut soinu bat, eta esakiz ere, edo hemen ari gara neska hauek ikusten dantzan eta, dira mundu oso ezberdinak, orduan artea da nola baita esateko, nola kajoi bat, sartzen ditugula hor gauza pilo bat, orduan niretzat helburua, ez dakit oso tuntuna izango den erantzuna, baina niretzat nik uste dut artea egin behar duela nola bait, ez dut esan nahi bizitza, baina bizitza mundua ez dakit, ingurunea pixka bat atseginago. Esaten duguna, tortzen da itxialdia, eta jendea ez da jartzen ezakit Excel betetzera, tiratzen du, pues hori, ze egiten dit niri ongi, ze gauzekin konektatu dezaket eta zerbait aldatzen da nire buruan edo nola entretenitzen nahi zerbaitekin, pues artearekin. Orduan, niretzat helburua, pues hori, nahiz da pixka bat tuntuna izan, baina nik uste dut helburua dela
zerbait edo, bai, zerbait atseginago egitea. Ire, interesgarria iruditu zait, lehenago esan duzula, zurekin, edo zuretzako zerikusi zeukala askatasunarekin. Bai, klaro, azkenean nik uste dut sortzen duzunean zerbait, klaro, baldin badaukazu ez dakit nola esan enkargu bat, ez, zeinitu bazara hortara, baina inkluso kasu hortan, ematen dizute enkargu bat, eta zu barruan daukasunarekin, ez, berriro guzti horrekin, zerbait sortu behar duzu. Orduan, nik uste dut sortzen dugula askatasunetik. Edo ez. Bizka bat. Claro, igual baina... Bai, baina ni adibidez, ni irakasle izan nagoenean, ez, arte plastikoekin, esaten genuena, bai, ematen diot importantzia arte final horri, baina prozesua da superimportantea, eta prozesu hortan zerbait sortzeko egon behar zara libre. Zerbait okurritzen baldin bazaizu, zerbait asmatzen baldin baduzu, eta baldin badago zerbait esaten ez, hortik ezin duzu sortu, ez? Horregatik esan dut lehen askatasunarena. Bai, interesan irutu zait, eta... Bai. Nik uste, nik askotan betxatu dut ere, ez dakit helburua, baina bai dela tresna bat hori, ez? Askatasun horrekin konektatzeko edo egunerokotasunean azaleratu edo komunikatu ez dezakegu zerbaitekin konektatu ahal izateko, eta hori atera ahal izateko, ez? Beste lagun zerak sortzen dira, ez dakit esan, ez? Bai. Baina bai. Bai. Pues zure txanda da orain. Bale. Aldio. Bueno. Orduzu ezabatzekoa, Klariona. Madre mía, pues behar bada galdetu beharko dut zer den artea. Joe, bai, mani dugu nahiko buelta. Da galdera bat supertontuna baina benetan, Ez tuntuna, ez da nahiko sakona. Bai, da sakona, baina da nahiko tontuna, esate baterako zeren, artista, benetazko artista batek hartzen baldin baduzu esango dizu, ez, artea da, ez, eta badauka definizio bat. Ui, ez dakit bani, Zu definizioak ematen dizkizutenean, pentsatu hori, banana bat, zeio batekin, pareta batean itxasita. Eta hortik abiatuta, esango didazu. Ez? Bai. Gainera gaur egun, adibidez, igual, arte kontemporaneoago batean murgilduta dagoen jendea, askotan ez du gustoko, ez, definizio horiek, definitzen dituzten definizioak, ez? Zer, askotan artea mugatzen baldin bada, edo definitzen baldin bada, gero gauza asko kanpo geratzen dira. Claro. Horregatik esaten nizun, azkenean dela kajoitxo bat, eta hortan sartzen ditugula gauza asko, ez? Beste eremu batzuk daude oso partekatutak, baina artean, ez baldin bazara arteko kajoian. Hombre, gaude, artistas eta torerosen barruan. Hori, begira, claro, artistas y toreros, hortik abiatuta, zer? Bai. Pues ya está, ez? A ver. Begira, ez dut galdetu zer den artea, baizik eta zer da artista izatea. Perfecto. Zeren, hemen barruan ere uste dut dagoela zer den artea. Perfecto. Hori utziko dut, Mila hurrengo gonbidatuarentzat. Gordeko dugu, hurrengo denboraldirako. Eta listo. Bueno, Itxaso, eskerrik asko gonbidatzeagatik eta oso gustora. Nik hauen la leche. Apurtzen dara plato guztia. Beste gauza ja, guztien asuntoa. Mila esker, plazerra. Zuri, Itxaso, eskerrik asko. Eta horrela iztea, zikloa. Primeran. Eta zorteon proiektu guztietan. Eskerrik asko, zuri berdin. Vale. Beste bat arte. Vale. Bai. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.